Naiz irratian, bigarren kafea. Arratsalde on guztioi eta bereziki arabarrei gaur arratsaleko 8etan San Prudentzio jaiei hasiera emango baitiezue erretreta hotsekin. Eguraldia ezin hobea egokitu zaizue, beraz pozik egongo zarete, ezta? Eta trompetari eta atabalarien ostean, dantzariak, zirku emanaldia eta ikuskizun piro musikal eko jasangarria. Eta kontzertuak kainakaik eskainiko du lehenengoa. Eta Jose Luanaiak etorriko dira ondoren, herri dantzaldirako. Kainakai eta Joselotarrak. Hori bai dela bi Euskal Herriak elkartzea. Bai, ikuskizun piro musikal eta eko jasangarria bezala je. Jokoa onarten nahikoa kalea zaidut badakit. Nahi dudan aiantzi gaur lagunok hautsi behar dugu gaua erditik. Aizu gaur ez dut nahi negarik, ez lerdo bat oean sartuta, perreoan nahi dut hasi eta uka, nere izpekin bakarrik. Kolpe eta kolpe bakoitzak tope. Ba, zuek jai eta guk lan, osteguna iritsi da eta beste behin hemen izango gaituzue, zuekin arratsaldeari kafeina pixka bat jartzeko. Gaur apirilaren 27 da eta diseinu grafikoaren nazioarteko eguna da. Urtero, diseinu grafikoko elkarteen nazioarteko kontseiluak lema bat ezartzen du eguna ospatzeko. Aurtengoa, bakea, maitasuna, diseinua da. Eta horrekin, Gerald Holtomek omendu nahi dute. Izan ere, berak diseinatu zuen bakearen ikurra 1948an. Denok ezagutuko duzue ikur hori noski. Borobila dena eta 3 marratxo dituena. Ba, esaten dutenez, Holton Francisco de Goyaren el 3 de mayo de 1808 artelanean oinarritu zen hori egiteko. Ikurra berehala hartu zuen desarmen nuklearrerako kanpainak 1957an sortutako erakunde britainiarrak. Erakundeak munduko gobernuei arma nuklearrak desegiteko eskatzen zien. 1960ko hamarkadan, Estatu Batuetako mugimendu antibelikoak bakearen simboloa erabiltzen hasi ziren. Bayard Rustin bakezalea buru zutela. Izan ere, Rustinek 1958an Londreseko nuklearren aurkako martxan parte hartu zuen. Eta horrela, nazioarteko ikur bilakatu zen. Holtomek ez zuen ez patentatu, azkar zabaldu zen mundu osotik urteetan zehar. Agian horrelako ikurren artean ezagunena izango da. Zulatzen bada, gubion babeslakoan, ito nahi nuke zure ondoan. Urpeko bake iraunkorrean. Ez dakit nik ez ote da ospetsuagoa infinituaren simboloa. Bere jatorria zalantzazkoa da. Eta erlijioarekin eta alkimiarekin lotuta omen dago. Askoren ustez, lokarri itxi baten antzeko lemniskata kurbatik dator. Eta jainkotiar eta gizatiarraren arteko lotura irudikatzen du. John Walsh filologo eta matematikari ingelesak 1645an idatzi zuen The Sectionibus Conicus lana, non infinituaren kontzeptua simbolo batera murrizten zuen. Horrela, hasi zen matematikan infinituaren simbolo erabiltzen. Aizu, gaurko egunez matematikari ospetsu bat jaio zen, Andrew Faya. Informazio genetikoaren fluxua kontrolatzeko funtsezko mekanismo bat aurkitu zuen, eta horregatik 2006ko medikuntzako Nobel saria eman zioten. Zenbatzen ikasten, hasi gara orain berriz. Alde naiz kontrako, zauria zauri da beti. Zenbat
ertian, nestu hoi garaien dia. Nola udazkenian, horbela eta aizia. Multzoan dena, erretzakoa dirudi, baina aurrez aurre gaude. Eta anarkismoaren ikurra, nazioartean oso ezaguna da. Simboloaren jatorria ez ezaguna da, jakina da hori bai, handi hori anarkia hitzaren lehen izkiarengatik dela, eta zirkuluak batasuna eta ordena irudikatzen dituela. Allianz Ouvrier Anarchistek, AOA 1956an, Bruselan sortutako erakunde akratak logotzat hartu zuen. Hementxe doa anarkista bat. Gaurko egunez zendu zen Demetrio Beriain azketa, nafar anarkista eta idazlea. 16 urte zituela, Kataluniara leku aldatu zen eta han hasi zuen anarkismoarekin harremana. Bartzelonako gune libertarioak ezagutu zituen, alfabetatu egin zen, eta CNT-ko kidei afiliazioa kobratzea arduratzen zen. CNT-ko sindikatu baten presidente izan zen. Gerra Zibila hasi eta berehala, El Prat de Llobregateko udala ordezkatu zuen herri batzordeko kide izan zen, eta 1939ko otsailean muga igaro zuen Frantziara beste milaka lagunekin. Espainian, 4 aldiz heriotzera zigortu baitzuten. Urte batzuen ostean, Baionara joan zen bizitzera eta han hiltzen. Eta emakumearen ikurra zer? Borobila eta gurutza beheraka soberan ezaguna. Antzinate klasikoaren eta erdiaroaren arteko trantsizio aldian sortu omen zuten, eta Venus planeta irudikatzeko erabiltzen zen, tradizioz feminitateari lotuta dagoena. Izan ere, batzuen ustetan simbolo horren grafiak Venusen ispiluari egiten dio referentzia. Maitasunaren, edertasunaren eta ugalkortasunaren jainkosa greziarrari. Gainera, era berean irudikatzen da kobrearen simbolo alkimikoa, aintzinako Grezian ispilu gehienak egiteko erabiltzen zen materiala. Mugimendu feministaren pankarta gehienetan ikus dezakegu ikur hori. Eta lotura egiteko baliatuko dut. Izan ere, gaurko egunez 1749an jaio zen Mary Wollstonecraft, filosofo eta idazle ingelesa. Who you have on your hands, how can you not see just how good for you I am? I know that you've been hurt before, that's why you feel so insecure. I begged you to let me in, 'cause I only want to be the cure. If you don't choose to grow, we ain't ever gonna know just how good this could be. Wollstonecraft emakumeen eskubideen defendatzaile izan zen, bai bere bizitzak eta baita bere obrak ere eragin handia izan dute feminismoaren historian. Londresen idazle profesional eta independente gisa finkatzeko gai izan zen, garai hartan oso ezoikoa zena. A Vindication of the Rights of Women with Structures on Political and Moral Subjects lanean argudiatzen duenez, emakumeak ez dira berez gizonak baino gutxiago, baizik eta eziketa ezberdina jasotzearen eragina dela. Lan honekin, feminismo liberalaren oinarriak ezarri zituen, eta garaiko Europako emakumerik ezagunenetako bat bihurtu zuen. Puts me down, picks me up, puts me down 100 times a day, picks me up, puts me down, chews me up, spits me out, picks me up, puts me down. I'm always running from something. Zein den benetan ikurreko ospetsuena? Katilloarena. Horrek esan nahi du kafea prest dagoela eta gaurko gonbidatuak aurkeztu behar ditugula. Xabi Tolosak Madrid gurmetera eramango gaitu eta handik ze kontatuko diguen ezin da jakin ze Xabi Tolosarekin ezin jakin daiteke nora joango zaren. Eta Josune Belez de Mendizabal elkarrizketatuko dugu. San Prudentzio bezpera honetan ea zenbajarren kafea litzatekeen gurekin hartuko duena. Eta astebururako agenda prestatu dugu. Zer egingo duzu zuek? Antzerkia, dantza emanaldia, aukera gehiegi ditugu agian. Bueno, hasi egin beharko gara orduan.
Apirilako 27 ditu gaur eta osteguna da, gu prest gara, zuek ere bai, ongi etorri bigarren kafera, nahi zerratian zarete. Zuekin Jaun Andreoko Jana Maritoren genbe, gaur maite duta prestatu gabe etorri den emakumea. Atxaldeon. Zuekin Jaun Andreo bigarren kafean maite duten prestakuntza puntuazioan notarik altuena izango duen emakumea, Goiuri ez izarandi arratsaldeon. Toa! Hizketan ari zaizuena, segun eguna, Inigo Asencio Lurbide naiz, gaur bigarren kafeak 575 du, apirilak 27 ditu, arratsaldeak 4 eta 17 bete ditu oraintxe, eta gu hirurok hementxe izango gara zuekin urrengo 2 orduetan bat egiteko prest. Ongitorri, bigarren kafera, naiz irratian zarete. Irtera proiektuari gara entzuten, gaur bertan deskubritu du nik kantua, naiz eta, denboratxo bat, eta osatu dute taldea, bestein bat abenturetan aritutako eta elkartutako sortzaiek tartean, Gorka Dagerrezar, baterian, hau dantzagiroan, eta bestelako hainbat prozesutan ere ezagutu dugu, saioa zeze ahots nagusian, Joseba Piñeiro, gitarra eta ahotsean, eta Iñaki Perez, basu eta ahotsean. Irterak 3. singelare badu dagoeneko sare guztietan, eta, EP horren aurkezpen lanetan ibiliko dira datozen asteetan, hemen txentun dezakezue. Beldurrik ez.
Maite duten tarteari heldu behar diogu, eta Oiana Maritorenak etxeko lanak egin ez dituenez, Goiuri ez eiza arandiak egingo dulena, baina onartu behar dizuet nik ez dudala bat ere gustoko eskubitik astea. Bizitzan ezkerretik hasi beharra dago Oiana. Horrexigatik hasten zara zu, Badakit ez beste zerrengatik. Baina aurreko astean egin zenuen, gaur aldatuko dut. Eta justu orduan baneukan. Bai, badakizu nolaen esara horiz, hauek dira nire printzipia, baina bestela, gustoko ez baditut beste hauek ez da. Gora Ciudadanos. Goiuri ez eizarandia, zein da zure maite duta? Begira, nire maite dutak lotura du... Beraz, duta da, ez dut eza. Maite dut. Astontan nahiko eskorribilizara maite dutekin esango nuke ez? Eskor bakarra bota nuen. Seguro. Bueno, aipatu ditut, maite ditudan gauza pila bat, eta nola atzo aipatu nuen, nere amaren dendan lapurretan sartu direla. Hori eren egun izan zen. Eren egun? Atzo maite duta zen? Atzo maite duta zen. Bale, aukar nabil orduan, markatu. Ez dut gogoan zein zen maite duta, baina atzokoa maite duta zela esango nuke. Ados, hola balin bada, du guztar esango. Eta gaurkoa zein da? Gaurkoa da, eta esan bezala lotura du, zu aipatzen ari zinen gaiarekin. Politikarekin, pixkatxo bat. Ezkerrete askuinarekin. Bai, gauza da, atzo, egin zirela, argitaratu zirela aldizkari ofizialetan, udal eta foru hauteskundeetan beren burua aurkezten duten hautagaien behin-behineko zerrenda. Eta grazia asko egiten dit, nola zerrenda horiek publiko egiten direnean, Twitterren bereziki edo baino baita ere lagun artean jendean olasten den aztertzen, ez da egitez, Donostiarra zara eta esaten duzu, behiratuko dut zerrenda eta ez da egit, Usansoloko zerrenda. Edo Bilbotarra zera eta esaten duzu, abaltzizketako abiratu. Bai, Gaztelun nora aurkezten da. Eta ikusi ditut Twitterren, kuriosidade hortatik sortutako, horrelako bitxikeria batzuk ez, izena bizen kuriosoak, edo ikusi dut ez, herri batean Alderdi Popularreko hautagaitzara aurkezten dela iraultza izeneko emakume bat, eta... Alderdi Popularrarekin? Bai. Eta iraultza izena du? Eta iraultza izena du. Iraultza ingo du alderdean bertan. Eta horrelako bitxikeriak, politika oso gauza serioa da, baina ematen du jolaserako ere aukera. Eta orduan, urrengo egunean gertatzen den, horrelako jolasa asko gustatzen zait. Hori, aipatu bezala, begiratzea eta kuskusiatzen ibiltzea, eta gerorako analisiak ez, hau da, aurkeztu dira zerrendak, eta zenbatetan dira alkategaiak emakumezkoak, eta zenbatetan gizonezkoak, zenbat zerrenda aurkezten dira, hori ere, urtearen arabera aldatu egiten da, herri kopurua normalen ez aldatzen, baina agertzen dira herri plataformak, alderdi batzuk erabakitzen dute, oraingoan ez aurkeztea, eta horrelako gora berak kuskusiatzea, hori maite dut. Zer iruditzen zaizu? Oso politia, nik ez detela sukula hola kuskusiatu, baina igual emango dijokoa. Pixka bat atzo baina ez gehiagi. Hala ere nik badut maite dut ezaberaz, eta da... Zuk topatu duzu, pertsona bat, zure bizitzan, arekin familia osatzea erabaki duzu, aurdun geratu da, bietako bat, ez? Eta holako batean izena jarri behar duzu, alabari edo semeari, eta erabaki duzu iraultza deitzea. Eta handik urte batzutara, zure seme edo alaba, zezta egin zardan, badoa Alderdi Popularreko zerrendetan. Eta zure bizitzeko gogoak usatu zaizkizu, erabakiarekin berarekin. Eta maite duzu zure semea edo zure alaba delako, edo maite behar duzulako, gizarte kanonek hori diotelako, nola ez duzu maiteko zure ondorengo hau ez, baina ostras gogorra behar du, Aizu barkatu, aste honetan, aipatu dugu, ez egizen bat 1000 urte pasa direla Troiako zaldiaren historio hartatik. Ez? Sartu zirela greziarrak Troian, zaldian izkutatuta. Agian iraultza... Hortxe hori izan de kamuflatuta dago. Gauzat esango dizu. Troiako zaldian kartel bat jarri izan balute, borrokara gatoz, historia bestelako alitzateke. Iraultza izenarekin, Troiako zaldi izateko ere igualetzara proposena. Ikusiko dugu, eda zer gertatzen den. Nik uste hemen narrazio filmiko bat dagoela, pelikula bat, nik nahi nuke norbaitek rekreatzea gurasoiek izena erabaki zuten momentua. Egia da, ematen duela pixka bat, bai asemanitako esketxa. Bai. Nongo esango duzu, herritako jarraitzeko bereziki herri horretan gertatzen dena? La interes biziarekin. Eta aukerak ditu? Claro, gira da. Hora, izan, Alderdi Popularrak Euskal Herrian
gobernatzen du municipalki inon? Euskal Autonomia Erkidegoak, erango nuke, ez? Wow. Ze galdera... Ez da galdera errexa, Venga, entzule, egin lan pixkat. Alderdi Popularrak Euskal Autonomia Erkidegoan behintzat, Takit. bueno, garai batean Gasteizen Alfonso Alonso, Bai. zatorkin niri burura, baino... bueno, edo zein kasutan, nik ez dut maite hori, eta ez dut maite beste gauza bat. Gaur, garbigailua iritsi zaitetxera. Manera matzan, 2 hilabete garbigailua izorratuta. Eta, pentsatu nun, tira, igual ja, nahiko ibili naiz bueltaka, lavanderia edo garbitze denda horietako batean, eta pixka bat ja nazkatuta. Behar dute aldatu, eta tira, denbora hartuko dut, atzo joan nintzen, Tolosako denda batera, eta bertan ikusi nuen, hause, biare montadoreak edo joatea daukan, eta etorri da gaur goizean, uste baino lentxeago, antxe, lagundu diot, pixkate, batu askatu, ura bota dena zikintzeon, fregona pasa, jarri dugu bertan, lagundu diot pixkat, eta tipo jatorra, oi hartzu ara, lehitzan bizidana, eta uraitu bere euskera, 2 euskeren arteko nasketaz, eta oso euskera politia zuen, batzutan joera lehitzarragoa, bezetan oi hartzu arragoa, eta talako batean, esait, hau ez te pizten, eta ni bueno, ez da hit, eta bazpade argindarra bat zeu, eta ni, bai, ez da hit, guain arte onda, entxufe hortan, eta baina ongo da, eta hor txibiligia, eta erotu beharrean, total, atxaldean teknikoa etorri zen, esan, kolpe hartu dut, plaka, hautxita, eta zea, eta aldatu inbarra da, eta total, lavadora gabena hola. Eta ez du bat ere, maite, ja behin ilusia eukita, arropa etxen bertan garbitzea eukiko nula berriz ere, hori bada privilegio bat, ez, pentsa, privilegio gabe jarraituko duela, pintzate egun batutan. Topatu dut datua, Pepekoa? Bai. Nik araban atopatu dut zerbait, baino, bota. 2 alkate dauzka, 54 zinegotzi guztira Euskal Autonomia Erkidegoan, baino alkatetza 2 herrietan, Baños de Ebron eta Navaridasen. Oida. Araban. Bizitza. Entzun ondo, ze esklusiban ari gara entzuten. Bihar bueltan da, hausi izan zan labetik ateratako lehena, labe, eta, epeari abia puntu eman ziona. Demen kantuarekin, Jurgi Ekizarekin entzun genuen bihar, baina labe demen eta lerak osatzen duten iruko horrekin aurkeztu zuen lehenengo epe hori. Ondoren iritsi zen biharren kolaborazioa, Bibak eta Esanezinekin, Plegurekin, eurak ere izan genituen gurekin, eta kolaborazioetarako joera horretan Sara Zozaiarekin osatu du labekantuaren autobertsio hau. Bihar proiektuaren atzean dagoen nortasuna izkutuan dago, baina badakigu Sara Zozaia dela beste ahots hori. Beinatik gerabidek egin ditu nahasketak eta masterizazioak, eta bihar izango da kantua plataforma guztietan.
Hauxe ba, labe eta guk aurrera egin behar dugu Oiana Maritorenaren maite duta. Entzun da. Uste nuen, aztu egingo zitzaizela. Hori zen ere itxaropena, Baita nik ere. Bai, gainera besti hori horren ondoren, ederra. Oso politia, baietz. Bai, soinu hor giro berezi bat sortzen du. Bai, beste giro batera eraman dute, olako, bai, ez dakit, kantu beraren gainean, osatu dute bertsio berezi xamar bat, eta egia esan... Baina gustoraren nintzen entzuten eta esan dut, aztu ingo zaio. Lotuko dut, zuk duela gutxi hemen saioan ez, baina aurretik esan duzun berri batekin. Joseba Sironek, oso balorazio dugu jurik esan duen. Egoi Belategik esan du lauetako boletinean, eta nik bakarrik entzuten dut boletinean. Eta informatzen ari zinen. Asko gustatzen zait horrelakoak entzutea, ez? Horrelako pertsona batek benetan baloraziona jasotzen duela herritarrengandik, baina gero ikustea, seguraski alkatetza ez dela beraientzat izango edo beretzat, horreko oso triste jartzen hau batez ere, nik Iruñarekin eta Nafarroarekin dudan harreman horretan, uste dut Josep bere garaian egin zuen lan alkate izan zenean oso ona izan zela, benetan sinistu nuen Iruña berri batean, edo, ez dakit, ilusio hori piztu zitzaidan, eta ikustea hain ondo baloratua dagoela, esatezu, ondo, akaso lor dezake. Eta gero esatezu, inkestek diote ez. Baina, itxaropen azta galdu behar, eta hortxe izango dut ilusioa, eta Iruñako datuen zai ere egongo naiz, iraultzaren ez gain. Iraultzaren datuak zai dazkago. Aizue, 9:32 minutu, guaz segituan Madrilera. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Eta Madrilera joateko enintzen gogoratzen, aspaldi ez dute arekin harremanik izan, baina uste dut badugula ura orkesteko moduko sintonia. Bai. Badao. Bigarren kafean, naiz irratian, iritsi da ametsak egia bihurtzen diren txokoa. Nire sekzioa, zure sekzioa, denon sekzioa. Xabi Tolosa naiz eta astera doa sekzio aparta. Atxaldeon denoi. Bueno, koreografia pixkat improvisatua, baina ondo. Xabi Tolosa Madriletik zuzenean, arratsaldeon. Arratsaldeon denoi, arratsaldeon. Zer moduz? Galdera bat, denbora zenbuz gabiltza, zendik nire maite dut bauketola, ere baita. Gorka Santezebanen ahaztu dut. Nik maite dut kultura, baina dana talde txikien ikuskizunak ere bai. Bueno, kultura, hola zeharka, goiti bera eta ertzetatik erdira. Eta ea niri tokatuko zaidan mailan hauteskundetan dira. Hori maite dut eza, litzateke. Bado jendea gustuko duen, ezta? Noski, ongo den horbait esango duena. Demokraziari puntxo hartzen diozu eta, ez? Eta Gorkak esan digu, maiatzaren bostean elkarrizketa Hernaniko alkateari esklusiba. Bueno. Gorka, tope, Atore esklusiban esan zigun, gartxotun zain entrevistatu bertzuela. Ostiraltxo... Xabi, zegertatzen da Madrilen ambulantziak entzuten ditu eta hortik? Hemen beti, hemen bakizue. Segurazki atxon bat zutan jarriko zan, kalen erdin, eta, bakizue, hola, segurazki, hemen... Hiri handietan ambulantzien volumena da asko zaltuagoa, eta kaleak utxik egonda ere ambulantziak tope jarrita dara mati. Ni gotzen naiz, ez da izan urte izango ditun, baina lagun batekin Iruñara junitzan eta hangaua pasatzen bere etxen neola, ezin lo hartu esan Espaino, baina zer da hau? Iruña gaina ez da oso handia, baina Tolosatik Iruñara salto egin da nik izan ezen, baina ze pasatzea? Si kriston soinua egite zuten, eta gero Bilboa junitzen, eta Bilboan are okerrago zan, eta bain Madrilen hemen, nire kale ondotikan, polizia, demora guztien hor dabil, ambulantzik ere baita, bombero que bai. Bueno. Atentzioa deitzen dit, atentzioa ematen dit, batzutan ambulantziak motel eta ikusten duzu presari gabe doazela, eta baino sirena tope jarrita. Bai? Ia izango da, hirietan zarategiago egiten dutela...
Herrietan baino? Herrietan baino? Akaso asumitzen dute Zarata, hirietako maila dagoeneko zarata altuagoa maila dela. oinarrezko altuago dela, baina gabaz batez ere, eta askotan, hori presagabez ikus, presaka eta bidegurutzetan arriskoa sortuz eta uler nezake, baina batzutan. Bai. Akaso, Ez, baina, sirenak volumen bakarra dauka, eta listo, ez dakit. igual, ez, baina goiurik esan duak igual zentzuak, igual volumena igo iten du, ez, hola, ez dakit. Spinal Tap ikusi duzu dokumental faltsua nola esaten duten soinua nahi deu, inorek baino gehiago, eta 10 arte dijoa soinua volumena, eta esaten dute, ez, bauka 11 jarriko deu. Baina igual antzeko zer egiten dute, ez dakit. Bueno, Ikertuko dugu. bai, ikertu beharreko zerbait da. Igual sekzio bat atea dezake hontatikan, Nik hemen apuntatuko, beste ateako. Ala ere pentsa gaur etxeko lanak inda etorri naizela. Baino lehenik eta baina esan bezala, denboraz ez bali mago ez gaizki. Ez, maite duta nahi dugu, bai. Vale, maite duta. Ez gaina oso gauza politia iruditzen zait. Beida, uste kontatu nizuela, pelikula bat grabatzea joan behar nula bilua, eta aurreko hasten izan itzen, horretik Mariekin nenun aldaketa. Eta gustatu zait asko Green Shooting kalifikazioa dauken lehen pelikula espainiarra dalako Bilbon grabatu deten hau. Bueno, nik grabatu ez, zati oso txikia, oendikan hilabete oso bat irauten du, errodai honek, edo errodaia esaten da ez? Bueno, grabazioa, ezken finean. Grabazioa bai, eta bestela rodajea, ez? Euskaltzaindiak aia amaiera hori baztertu zuen, horregatik labur metraia ez, eta fin laburra, eta horrelakoak esaten ditugu. Bueno. Saldutako presion Xabi, baina bai, holaxe jakin genuen behin. Nik urte asko da mazkit kanpon, orduan, hori pixka galdutxuk gauzak. Nik guztu egiten gainezuekin euskaraz hitzetiko gura dauketerako zen. Menin gurun, nik izatzen ez nire neskai irakusten, baina kosta ite zaio. Gauza batzuk ikasitu. Oiana irakasle da euskaltegin, eta nahi barin baduzu, ordu estra batzuk edo. Eiteko, etzen dira etxarri izango. Momentu zera gutxi dizkiot, nola errepikatzen ditugun gauzak zentzu aldatzen dien. Ez da berdina goxo edo goxo. Edo ez da berdin lasai edo lasai. Eta holako gauzak ja ulertu ditu, ja. Horrekin ja kaida. Ez da berdin txukun edo txukun. Hoxe, bai, txukun, itzoiek ja ikasi ditu, ondo ikasi gainea. Kontua esaten duen bezala hoxe, grabazio honetan asko gustatu zait, holako kalifikazioa ja Europatik ja hasi direlako normalizatzen nola, lehen oso ohikoa zen, pelikulako aktoreak eta abioi ez eta ekartzen zituztela, eta kasu honetan, trena eta autobusa bakarrik erabiltzen da, aldan gehiena transporte publikoa, garaio publikoa erabiltzen da, lokalizazioetara juteko, eta ez da erabiltzen botatzeko enbase eta berrerabiltzeko ontziak bultzatzen dituzte. Eta gustatu zait, ze normalen olako lekutan da, etorri grabatu dena gaizkigin eta fora, osea, estres bat da, eta kasu honetan, badirudi aidiela pixkat, beste ofizinatan eta errexago izaten normalen gauza ekologikok eta gauza berdeak egitea, eta grabazio baten ere olako gauzak berde egitea, txukun erutxu zait. Sobera, zer dara matlotara gaue zoera, konprenditzeko oraino goizo, da noiz galtzen den norbait eta noiz norbera. Ez ditut jantzi nautenak, baina maiz denak nahi ditut erantzi, ezin dut erran nagoen ikerran, baina neri bakerik. Zer da, Oiana, begirada horrekin esan nahi diaz? Ai, ez errez. Beatu itola, gaizto. Ui, gaizto. Oixe, ez da berdin gaizto edo gaizto. Hortxe, hor badago. Hemen gabiltza, Gartxotun zainen gau proiektuko Odeirenekin egindako kolaborazioa bentzuten, Galduinun, eta Goiuri flipaduta da kantonekin, ez da gutxiagorako. Ez da Xabi entzuntzen nuen juistu hau, bere azken diskoan aurreratu zituen singeletatik ez den horietakoa, beraz, aste batzuk dituen kantua, eta ez baduzu entzun, gero jarri berriro, Galduinun, tope. Sabelean balda iraunkorra den ezer. Zea proposa gaurko gaierako? Sabelean balda iraunkorra den ezer. Iraun, sabelean baino gehiago, sabele inguruan iraun dezake askok. Bai, zoritxarrez, bai. Gatzen dira. Alaren,
Bota. Esan zu. Ez, kontatzen ni joan zen, ni komunera lan desente egitea junitzela aurreko astean. Eta zergatik esango duzu, zergatik. Lan desente esan du, ez? Akaso, Xabi, zure mezu horrek eman dit beste euskara irakaspen bat. Ez dela gauza bera beherakoa edo behekoa. Eta ez dakit, komunaren beste lan egiteko beherakoarekin egon zaren aurreko astean. Ez, beherakoa ez, baina, nik materiala baneukan, material desente baneukan. Eta bain esplikatuko zergatikan. Beida, zer dauket orain lepotik zintzilik? Ara. Zer dauket lepotik zintzilik? Ikusten zazuen, daudan prensa akreditazioa. Honekin... Credential certifikakoa, akreditazioa ezin kenduta bizian horitakoa. Ez, a ber, gaur jantziet, ez dara bakita aste osoa, pelikulan nena izateako honekin, bentsat. Dutxara igual bai, joan zara horrekin. Hombre, a ber, grazien ziten, ilusion ziten, ze lehenengo akreditazioa da sekzio apartaren zako. Eta bigarren kafearen zat, hortxe eskatutako akreditazioa, eta Madrilen, ja, dagoeneko, Madrid Gourmeten, ezagutzen dute bigarren kafea eta ezagutzen dute gure kolaborazio aparta. Beraz, Bai, gaina, markatu baino, esan digute, kareta edo aurkezpen musika onena duen sekzioa dela, sekzio aparta. Zene esan doi. Bate baino gehiago, hementxe... Bigarren kafean, naiz irratian, iritsi da. Eta gero galetu nuen da. Eta sekzioa bera eta, ondo, bueno ondo ez dakit, interpretu behar dugun, zekau, txarraren jorgezun esan. Baina, gauza desango izut, oinarriak, eraikinaren zutabeak sendoak ditugu. Esango balizu, ez, sekzioa bastante, baino hasierako sintonia oso gaizki. Hoi da etxatiatutik egitea. Lehenengo sintonia, behar da, eta gero ja pixkanaka eraiki. Pixkanaka jungo, Hala ere, entzun hauzu eskotan, badiru da itzekek asmatu egiten ditutela, baina eskotan hemen ez barin badet sekzioa prepatu, gauza externogatik izaten da normalean, sandik badakizuen, nire atletikan beti jarri nahi ditela, tope, eta kasu honetan alaxe egin dut, nahi sakrifizio bat eskatu ziaten, eta zan, jutea Salon Gourmet zontara, Madrien ematen dan feria internazional hau, esango izuen, da. Baina, kriston sakrifizioa. Zan, kalitatezko elikagai eta edarien feria internazionala. Ez que sekzioa apartak maia hortatik bera ezin zuen egon. Horregatik handitu ziguten, bakigu sekzioa aparta daukezura, eta ben aparteko janari eta edari asko dengo da, eta mesedez aberro daukezuen entortzea, pixkatola hemen jenderakin itzein, kutixiak probatu, eta esan, ni agendaz oso gaizkiri nabil, baino saietuko naiz ordu pare bat juten. Eta alaxe egin ordu pare batean itzen, eta mesedez, ez du denbora ematen, ordu pare batetan ikusteko handagoen dena, ikusteko eta dastatzeko. Handagoen guztia. Zeuden estandak, kale asko eta asko, janariz josita, jendea oso atxeginak gauzak gaina esplikatuz, etorri honea bidea probatuko dezu, hau probatuko dezu bestea, hau egin dugu, puntatu nituen hemen nola zemaki batzuk, hau da, dagoeneko daramazkitea 36 edizio, eta mundu guztiko bai ekoizle, bai profesionalak elkartzen dira, eta 2.000 stand baino gehiago zeuden, 1.000 bisitari baino gehiago espero zituzten, eta nik, lehen komentatzen nuen lagun batekin, nire itxin nintzen, pabelloi batetara, ikusi nuen ia dena, eta esan ez, ez dit denbora eman, baina gutxi gora bera ja dena bauketola ideatuta. Eta baten kontuatzen naiz, beste 4 pabelloiz gehiago zeudela. Janariz, ze pena mantziten denbora gehiago zeugitza angeatzeko eta bueltatzeko. Zemat irauten du Madrid Gourmetek? 4 bat egun bai, errex. Beraz, igual 4 egunak behar dira, eguneko pabelloi bat ikusteko. Pabelloi bat, eta gaina goizetik, gauera arte, lasai. A ber, gozez, etxeateako, hoi argi dago. Baina egia da pena ematen dula, ze gauza askotan zaude, dago momentu bat, sartzen zea, zen estado moduan, eta ja, etzeizua xola gazia edo gozoagan jaten dezuna. Postre bat jaten dezu, eta gero batean hartzen dezu krema berezi bat. Eta gero hartzen dezu kroketa bat, eta gero jaten dezu gazta, eta gero ez da gizte. Kroketa entzun, eta txo!
Boa, janun Irudietan ikusi dut. Janun kroketa bat, itzengo izuet, esan bezala, daude, herrialde askotako jendea, eta gero zeuden, erkidego desberdinetako zonak, eta ni Euskal zonan ere, nintzen pixkat izketan jendearekin, aber hemendikan Madrilia juntako jendea bertzen muzpozik zebilen, edo ze presentatzen zuten berria, eta enun jende guztiarekin itzeteko denbora izan, baina hola, batzukola aipatzearen, edo nintzen adibidez, amestoi, Txakoli zer? Txakoli gileekin, ez da? Ez, haue... kroketak eta horrelako produktuak egiten dituzte. Hori da. Eta haiekin egon nintzen izketan, eta, klaro, erakutsiz, beida, hemen dauzkegu kroketa batzuk, eta atea zizkieten niretzako, osea, hartu nun bat, nola zan, ontxo eta trufarekin, baina ez boletuz eta truf, baina mesedez, osea, ze marabila. Ez da bestei ez dietela publizitatea egin nahi, baina hauek bereziki justu honitzen Igor Amestoiekin, eta barek pixkat esplikatu ziten nola beraiek bizikletaz bere garaien txikia zianen etxez-etxe nola banatzen zituzten bere amak egindako kroketak, eta hainbeste urte eta gero nola daukaten hor behaien enpresa familiarra, oso pozik gaina, rifarretxu zeuden denak, oso atseginak denak, batez ere ikusiz nola, eska oso politia zen behar du, aizea jendea alaitasuna banatzen aizea. Osa, bakizu jendea ze pozik zion jan, han ingurun, gaina, gratis denak, jan. Egia pixkat jendea, pixkat zombi zegolare baita, Baina, zombi egotearen arazoa ez da bakari janaria eta dariarena, Xabi? Nik hemen, komentario friki bat egin behar dut, baina horrelako feria guztietan dago argi txarra. Ikusten baduzu, Xabi grabatu duen bideo horietan, ikusten diola barrido batzuk goiti bera, hori da, kamararen obturadoreak ez dulako kuadratzen, argien maiztasunarekin. Eta horrek izena du argi geldoa. Argiaren maiztasuna da nahiko geldoa, zuk ez ezu ikusten, baina hor dago argia kolpe motelak ematen, ez dago argi konstantea. Eta feria guztietan, ferientzeako espazio ia denetan, hau gertatzen da. Eta oso da nekagarria. Hori... lan arriskuen ikuspegitik adibidez, bulegoetan eta horrelako argiak ukitzea ez da bat ere egokia. Eta ferietan askotan gertatzen da, hori argiak nekatu egiten du. Ikusten duzu efektu hori? Horrek sortzen du, argi jarraikorra ez dan horrek, eta oso kaltegarria da, nekagarria da, begiak eta gorputza hola nekatu egiten da, oso leku handiak dira, ordu asko egoten zara zutik, osea, feriak badute, orokorrean nekerako joera hori. Eta mareoarena izan daiteke ardoarengatik, baina pixka bat argiarengatik ere bada pixka txabi. Ere hor laguntzen du. Hala ere, ez ez uste igual nire kamara igual txarra izango dalako, hori izan liteke, Ez, baina hori... Ez que pentsatuet igual aitzaki bat zala, zu etortzeko grabatzean erekin urrengo ediziora. Bueno, izan ziteken eta akaso izango da, baina ala eta guziz ere benetan diote, hori oso erre xantzeman da, ikusten da argi hori argi motela dela eta kakaba da argi hori. Interesgarria benetan. Momento frikio amaituta, esango izo gauza bat, aurrera egingo dugu Xabi Tolosarekin Madrid Gourmeten. Bai. Ez broma zan Xabi, nahi nuen hola nire momento friki amaitu, ez daukate... Baina asko ikasten da, eta nahi gero klasea emateko ondo etortzen ezkit horrelako puntualizazioak, eta lan arriskoi buruz eta, oso garrantzitsua da. Baina egia da... Baina barkatu, feng shui giroan eta horrelako kontuetan, zer esanik ez, bai? Kontua da, esan dizutela, ondo etorreko zitzetela itzaki bezala, zu edo beste inor, Goiuri oian, animatuzkeo, zuetako norbait aurrengo ediziora, ondo etorreko litzen beste eskuren bat, ze, klaro, azken filatinea lekuatetik bestera, pintxo bat esku batean, haua beteta, eta galderak eginez jendeari, oso gaizki, azkenen grabatuta azken audio erdik, haua betetan neukan, eta ez da zerentzuten, horretik ez dizkizuetola deklarazioak eta ekarri. Eta aparte, saietu nahiz jendeari esaten nahi zue, kapazak esateko zuek ekarri dezuen, egal luzea, edo ekarri dezuen txangurro pudina, edo ekarri dezuen kafea, aparta dala, eta jende, bai, baina geho, egia da, pixkatu jende humila aurkitu detela, eta denak astezian esan ez, eske gure elikagaiak naturalak dira, eta gure elikagaiak konserbarik ez daukate, eta nina pixkat, men jendeak neri itea publizitatea, sekzioa aparta. Nik alare beste hausnarketatik behar dut, bere frikixen barra, baina aparte izango da, haua beteta esateko dagoen hitzik desegokiena. Zuk imaginatu,
txangurro pudinez hauan daukazula sartuta, aparta parekoak jandu erdia. Bueno, aizu, konpartitzea bizia da, ez? Hori ere egia da. Claro. Ba hori, esan bezala, asko janun, bueno, ez nahi bezen beste, baino asko janun, denetiken, gauza normalagoak, gauza txoroak ere baita, loreak eta guzti janitun, zeon stand batean, loreak ematen zituzten jateko, bastante Hori, ama tabernan oso zaleak dira, esaterako, loreekin, bai. Bida, hondik enezkun, hori pendiente dauket. Baina, jatetxe iriki dute, eta oso dotorea da, nik ikusi dut. Ez dut jateko aukerarik izan, jo bizitan joan zaio Javiri, abandonatu da gauzka, hori ere egia da. Datorren astean edo pixka baretzen den, gorkarrikok familia izan du, ume izan dute, beraz, bueno, tokatu zaiola batean estutasuneko momentu bat, baina oso lore zaleak dira. Eta ipatu duzulena meztoi, nik hortik ikusi ditut ere, gorrotxategiko turroiak. Bai. Eta txingurroa aipatu duzula, itxasoko, hainbat euskal produktu bildu dira, euskal oso estandaren inguruan, ez da? Zona hortan bentsat, gaina jende asko zebilen inguruan, oso gauza txukuna zauden, egia da, guk fama daukagulare baita Euskal Herrian nola ematen diogun janariari nola baiteko garrantzia eta elaborazioari eta ekoizpenari, eta nabari izan jende asko interesatuta zegoela Euskal ekoizle eta Euskal marken inguruan. Ardoak eta asko zeuden, nik enun probatu lanean neon, orduan ez ardoat ez garagardoa enun hartu, hoi esango izuet, lana ondo iten dutela. Baina pena motziten egia esan, hor gauza txakolinak eta zeuden, eta oso itxura hona zeukaten. Eta gero aparte, kontua esan bezala, ez zitela denbora eman gauza asko ikusteko eta dastatzeko, eta aparte, ikusteko ere ziten denbora eman, ze zeuden, txapelketa, txoropila, ostrak ea zenek hobeto irikitzen zituen. Ea urdai azpikoa zenek hobeto mozten zuen. Garagardoa abertzenek hobeto botatzen zuen. Zeon espektakuloa, zeon janaria, zeon edaria, zeon ambientea. Zan, kristona izan zan. Nian dikan txoratu atean nintzen, igual, inoek esan du bezala argian gatik ere bai, baina bueno, batez ere, sekulako mugimendua. Jendea, ez dakit ezautzen dezuen, badago bideo bat oso famatua, aspaldi feman, Galiziako stand batean turismoarekin errazionatuta atea zituztela aterkiak eta 30 segundutan 200 aterki desagertu egiten diena. Hemen berdin. Honitzan, stand batzutan aizien potxak eta banatzen eta jendea nola doaindan denak, hola, batean ez zerga begatzen ziren. Batean, izozki bat ateatzea dihoazte, jendea izozkia. Berdintza izte jantitzen, igual esku batean hamburguesa bat dauket, baina izozkia jaten dut, eta gero jarritzen dut hamburguesarekin. Jendea zeon, baina, ni en plan, claro, ni serio ni joan, lanean negolako, normalan bezala. Ez dugu zalantzarik egiten, Xabi. Hombre, baina... Zure profesionaltasuna ez du inork zalantzan jarriko, sekzio aparta... Hombre, normalan bezala. Profesionala hori da, estandar profesionala. Ez gehiago eta ez gutxiago exigitzen, baina estandar horietan mugitzen da Xabi Tolosa, ez pairia da. Eta alaxe, eta, gonbidatu nindun, berasategirekin lanean atxuzan mutiko batek, apuntatu dauket izena, baina hemen aurrean ez daukat, eta egintzun izozki bat, zala, hemen apuntatu dauket, ze, iruditzen zait ja, ideia bat eiteko, imaginatuan zaudetela, nabele mazuen guzu begiak itxi. Imaginatu, espresso martini con base de galleta rota, gel de calúa, helado de café arábica y aire de vodka. Esa, ze fantasia da hoi. Kafe zaliontzako fantasia bada. Uste, Oiana eta Goiuri daudela biagola. Kenduko dut ja, Xabi, zure bideoa eta ikus ezazun beraien orpegiak nolakoak diren. Ez que, kafea ez dugunok gustoko. Kaluak ere kafe zaporea du. Eta gainera horri bozka jartzen badiozu. Ez ketzan vodka, zan? Airea, vodka airea. Eta galleta oinarria, kafea, kalua, vodka eta zeintzen martinia. Bai, osea, espresso martini. Hori da, barkatu, elatu bat da edo koktel bat da? Ez, kafe txiki bat bezala zan. Elatu kafea. Baina, olako batiteko, behar zitun, ordu erdi igual.
Hori Xabi, egiteko. Euskal Herrira bueltan, Jorratuko. Euskal Herrira bueltan zatozen horietako batean, ez baduzu probatu, pasabarra daukazu Lainoa tabernatik, ezagutuko duzu hori, Bai, eta bertan Black Russian bat eskatu. Oso zalea naiz gainera, Black Russian zalea naiz. Schusterrek egiten du, Euskal Herriko Black Russian onenetako bat. Ez da egit onenetakoa behintzat egiten du, bai. Bueno, eta Vale. bide batez, Martin Berasategi gaurko egunez jaio zen, beraz, zorionak, Martin. Ara, Martin, Garrote, hemendik, zorionak. zuretzako. Behin pasaitea anekdotat Martin Berasatirekin Donosti gastronomikan gunden pareko jatetxean bazkaltzen, ni eta hiru lagun Santa Cecilia eguna zelako, eta hainbat lagun musikari elkartzen gara bertan. Eta hauek Martin Berasatirekin soldauzka egindakoak eta kriston aventurak eta desventurak. Ez da sartu ban Martin Berasategi ze Imanol Arias Television espainolako produktore guztik, han utzitu dena plantauta da. Bai, osaizate hemen dantxe, etorri izan besarkaka da dena beida, beste baserritar kuadrillo, zein otea, eta Televisión espainola guztikan zai, eta para batu eta genitun, ze horrek izitun 10 minutu zai, kontatu zituen laupa ostan edota soldauzkakok eta soldauzkakok etzienak, eta gehu bueltan juntzien. Ba, hoxe, zorionak, Martin, aizue, arzak ibilizan Xabi inguru haietan? Ba, nik endun ikusi, baina pendiente daukat aspalditik, deitzea, aber animatzen dan, sekzio apartan, igual bere jatetxeari publizitate pixkat egiteko, aber animatzen dan niri bazkaltzera gonbidatzea. Ba, ez da idea txarra, nik uste. Nik ere baliatuko dut hau, Tolosak erabiltzen duna guztia, ez? Tolosa tipo azkarra Bai, da, Jana. oso azkarra kontatzen nahi naiz, bai, egunetik Bixia, egunea, azkarra, bai. Bai, asko dakau ikasteko. Eta etxeako mukoa. Zesan dugu eski? Bixia dala esan dezu. Bixi. Bixia, ez da berdina, bixia, ez da berdina. Aizu, Xabi, arratsaldeko bostak hortxe bueltan ditugu, ez dakit Madrid Gourmeteke utzi duen beste zerbait azpimarratu behar dugun, ze badakigu janduzula, ez dakit, superizozkia, superkafea, loreak, ez dakit, gazta asko ikusi ditugu zure bideo horietan ere, Bai. giozak, ez dakit, aspertzeko aukerarik ez, eta goze geratzeko aukerarik ez, beraz, akaso datorren urtean errepikatu, baina ez dakit, bideoak grabatzeko laguntza beharko baduzu, hemendik baten bat joango, ara, zu laguntzera? Ondo etorreko litzarake, eta batez ere, pintxoak eta ondo usteko, laguntzeko, osea, beharko, norbait, bestela, ez dit emango. Animatuzkeo, baitzengo du. Eta horrek esan nahi du, datorren urtean, sekzio aparte egongo dela. Bai, zure kezka nagusia, Askarra da, zure kezka nagusia kantzelazioa zan, ez da? Orain goze, maiatzen sartzen ari gara, nahiko ondo, ez? Sintonia oso ondo, ez? Sintonia oso ondo, sintonia gateorikoa. Xabi, Tolosa, eskerrik asko gaur ere gurean izateagatik, segi ondo Madrid inguru horietan, eta bueltan zatozenean abisatu Black Russian bat ardezagun, eta jarre dezagun gastronomiaz, eta kafeaz, eta horrelako kontu eta izketan. Hori da, ingo dugu topa. Mil esker denoi. Izan ondo, aio. Agur. Precious love, good enough for me. Many lies about that, some lies about that, some lies about that. But everything fine about a spoon, that spoon, that spoon, that. There could be a spoonful of water saved from the desert sand, but one spoon of living 45 saved it from another man. I mean, lies about that. Some are
Arratsaldeko bostak ditugu eta bagoaz azken ordukoaren bila, naiz irratiaren estudio zentraletara, Egoi Belategi, arratsaldeon. Arratsaldeon zuei ere, lan arlotik azken orduko guztiak unionetan lehenik eta behin esan behar lab sindikatuak mobilizazio egin duela Bilbon laneko segurtasun eta osasunaren nazioarteko egunaren bezperan laneko ezbehar tasa murriztuko dituen neurri zehatzak exigitzeko. Sindikatu abertzalearen arabera, egunez egun urratzen den eskubidea da lan osasunarena eta aldarrikapen horrekin, hobeto esan da gaitzespen horrekin irten dira gaurko honetan Bilboko kaleetara. Protestak baita ere osasun arloan Osakidetzako gehiengo sindikalak deituta elkarretaratzeak egin dituztelako Gasteizen, Eibarren eta Santurtzin ostegun honetan. Lehen arreta desegiten ari direla salatu dute protestetan eta bide batez maiatzean deitutako greba berretsi. Sindikatuek askotan aldarrikatu dute osasuneko mahai sektorialaren blokeoa, elak azaldu duenez, Sagardui osasun sailburuaren taldeak alde bakarrez hartutako erabakiak aurrera eraman nahi ditu sindikatuen iritzia aintzat hartu gabe. Bestalde, baditugu baita ere eskuartean, eta azkar batean aipatuko dizkizuegu langabeziaren azken datu eguneratuak, ezkezatu arratsaleko 6etan, hoietan sakonduko dugu eta, baina hementxe aurrerapen bat, Euskal Herrian 3.200 langabe gehiago daudelako, eta ia 13.000 enplegu suntsitu dira 2023ko lehen hiruhilekoan. Nafarroan 6.200 langabe gehiago daude eta Araban, Bizkaian eta Gipuzkoan 2.900 gutxiago. Biharko egunari begira, baita ere baitzordu garrantzitsua izango dena Hendaia eta Baiona artean, herri horretatik, Hendaiatik Baionarainoko 59 kilometroko maratoi bat antolatuko dutelako biharko egunez, apirilaren 28an intersindikalak deituta gobernuak onartu duen arren erretreten erreforma oraindik geldiarazi daitekela aldarrikatzeko. Kutsu simbolikoa izango duen ariketa izango da eta guztira 59,3 kilometroko luzera izango du. Asmoa da Hendaiatik eguerdi aldera irtetea eta 7,5 kilometro orduko abiaduran arratsaldeko 7:30 Baionara heltzea. Ibilbidearen luzera esango dugu baita ere ez dala ausazkoa entzule 59,3 artikuluarekin bat egin dezan aukeratu baitute. Alegia Macronen gobernuak erretreten erreforma inposatzeko erabili zuen konstituzioaren artikulu berbera. Amaitzeko arratsaldeko 5:03 minutu ditugula informazio praktikoa esango dugu. Errepidetara begira gaudelako oraindik ere alde batetik esango dugu, tira Bizkaia 637 errepidean izandako korapilo horretan egoera hobea dela une honetan, esan dizuegu Bizkaia 637 errepidean eta zehatzago 14. kilometroan Getxorako norantzan istripu baten ondorioz dezenteko autopilaketak osatu direla, 5 kilometrokoak izatera heldu dira, baina esan behar dugu hoiek nabarmen gutxitu direla trafiko zuzendaritzaren arabera. Bestalde, 2 kilometrotako autopilaketak ere AP8an Irunen Kantabriarako norantzan bidelanak direla eta errei bat itxita dute eta horren ondorioz aipatutako autopilaketak. 5:03 minutu, hauxe dena momentuz konexioa itzultzen diogu bigarren kafeari eta gu bueltan arratsaldeko 6etan informazioaren ariaren 3. edizioan. Eskerrik asko Egoi Belategi, aurrera goaz, arratsaldeko 5:04. What's impossible they forgot. This world keeps spinning and with each new day I can feel a change in everything. And as the surface breaks, reflections fade, but in some ways they remain the same. And as my mind begins to spread its wings, there's no stopping curiosity. I wanna turn the whole thing upside down. I'll find the things they say just can't be found. I'll share this love I find with everyone. We'll sing and dance to Mother Nature's songs. I don't want this feeling
to go away. Who's to say I can't do everything? Well, I can try. And as I roll along, I begin to find things aren't always just what they seem. I wanna turn the whole thing upside down. I'll find the things they say just can't be found. I'll share this love I find with everyone. We'll sing and dance to Mother Nature's song. This world keeps spinning and there's no time to waste. Well, it all keeps spinning, spinning round and round and upside down. Who's to say what's impossible and can't be found? I don't want this feeling to go away. Please don't go away. Please don't go away. Please don't go away. Gaur bertan, jaso dugu Wax Dice Festival jaialdiak Donostian elkartuko dituela Europako surflari onenak. Gaur jakin dugu, maiatzaren 19 eta 20 surfaren kulturak baduela festa erraldoi bat. Batetik surflari herrikoientzako esango dugu, eta bestetik nazioarteko mailako txapelketan lehiatuko direnentzako. Hortxe bilduko dira Sauesko inguru horretan, Donostian, hainbat eta hainbat surflari, marka, jasangarrien merkatuak, surfskate klaseak, kontzertuak, DJ-ak, pukas eta jou taulak, denetarik izango da bertan probatzeko, eta jaialdiak badu, tokikotasuna, talentua erakartzea, ingurumenarekiko kontzientzia sustatzea eta bestelako balioak bultzatzeko intentzioa. Eta tartetxo labur bat hartu dugu Borja Agote, jaialdiaren, Guaizak Festival honen zuzendari eta surflari eta surfaren kulturaren maital eta bultzatzaile denari, minutu batzuk laportzeko. Borja Agote, arratsaldeon eta ongitorri bigarren kafea. Kaixo. Kaixo, arratsaldeon. Antolatu duzue, ikaragarrizkoa eta bi egunetan festa giro erraldoia biziko du Wax Dice Festival honek Donostiako Saues inguru horretan. Bai. Bueno, gaur hasiera emango diogu, da nolabait surfing zinemakin, dala pixka bat surfaren kultura, surf kultura munduaren, teozter nahi genuen, zatikan, bakagu, iruditzen zitzaigun galtzena izala pixka bat kultura, surfaren kultura, eta hortarako beste akzio txiki bat Wax Dice handia, baina pixka lehenago, eta gaurrako izango da. Hemen nago ja, dana prest. Dana prest, lau filmen proiektzio izango da, surf kultura hori bultzatzeko, eta tartean, esango dugu, surfaren eta surfaren inguru kultural horren oso maitale diren hainbat lagun elkartuko dituzuela behintzat. Bertan, Adur Letamendia, Javi Muñoz, Sancho Rodríguez, Nacho González, Nacho eta Garazi Sánchez surflari ere bertan izango dira. Denetarik bertan, hainbat eta hainbat film labur eta luzeagoak ikusteko, zetartean John Florencen Gravity lan hori ere ikusgai izango da, gaur bertan. Ondo informatuta zaude, Ondo informatuta. Informazio guztia eta jakin ez daitezken gauzatxo batzuk ere kontatu dizkigute, bai? Eta, mira, lau film labur izango dituzte bertan, surfaren familiarentzat eta orokorrean, zinema, itxasoa, kirola, maite duen edonorrentzat, oso proposamen interesgarria gaur bertan bilduko duzen hori, ezta? Bai, total, eta gainera jende asko gidatu dugu, esaten, haizu, nire surfaria, baina, kriston itxura ekau, eta gogoa azkat jutea pelikula horiek ikusteko, eta jende asko ekau surfaren munduan ez da bilena, baina nire atorriko dialak filmak ikustea, eta esan dezun bezala, guretzako kriston lujua da,
personaje, ez dakit, famatu hauek hemen danak elkartzea, eta beraiekin hitz batzuk, ez dakit, konpartitzea, kristona da. Hortxe izango duzue solasalditxoa, hortxe izango duzue hainbat proiektzio ikusi eta gero surfaren inguruan hausnartzeko aukera. Guztia esan da bezala, esango dugu Borja, maiatzaren 19 izango den jaialdi horren abia puntu bezala. Hemendik aurrera, poliki-poliki behar guztiak lotu eta prestatu, aipatu bezala, 70 surflari inguru, espero dituzue, bertan, lehenengo lehiaketa egingo dugu, ondo baderitzuzu, eta ondoren hor inguruan izango den beste guztiaz, bi lehiaketa mota, bata nazioarteko txapelketa, esango dugu profesional mailako surflariena, eta beste bat, larun batean ospatuko dena, akaso herriko jagoa hori izango dugu, ezta? Bientzako aukera izango duzue, eta nazioarteko txapelketa horretan ere, esperoko duzue, izena handi batzuk, eta inguruan ere baditugu, oso urrutira joan gabe surfista profesionalak, zer topatu izango ikusleak bertan, dagoeneko baieztatu dituzue izenen batzuk, edo oraindik prozesu horretan zarete? Bai. Bueno, lehenik eta ikusleak ikusiko gunan txapelketa gain, hori, ostiralean txapelketa lokal izango da, larun batean txapelketa internazionala, baina, han egun guztian zehar, guiko ditu pukasen surftaulak doain probatzeko, skate klase batzuk bai doain, skateak probatzeko, food trackak, bazkaltzeko, merkatu bat, marka sostenible batzuk ikiko ditugu, denbora hon bat pasatzeko, nahiko ondo montauta kagu. Eta gero, niri kristen ilusia egitei txapelketa lokal antolatzea, zeratik guk Wax Race Festivala sortu genunean, gure hoietako objektibo bat, trampolin bat bezala erabiltzea zen, gure mengo surfistak, ez bakarrikan Donostiako surflariak, baizik eta Euskadi mailako surflariak, gure festivala erabiltzea trampolin bat bezala, mundura erakusteko, edo, beraien surfa mundu guztia erakusteko. Beraz, parrandarako aukera, gozatzeko aukera, marka jasangarriak ikusteko merkatua, surfaren kultura sustatzeko aukera. Borja Gote, badakit lan askokin zabiltzatela, gaurko proiektzioak mailingurua solasaldia, ondo baderitzuzu, maiatzeko hitzordu handi horren atarian ere hartuko dugu beste tartetxoa, eta orduan zehatzago eta sakonago ere galdetuko dizugu, Wax Days Festival honen inguruan. Hortan izen batzuk emango izkizut, dale, porque oain dikan gaude hor, badakizu surflarien agendak dala dian, baina, beste batian izango izkizut izen batzuk. Surflaria bizi da olatuaren zain, eta zuek ere maiatzean olatu hori iristearen zain izango zarete. Olatu agertu dagoenean, harrapatuko zaitugu berriro, Borja. Hoi da, mila esker. Eskerrik asko, aio. Vale, aio. Eta zala, erauzea. Arratsaleko 5:20 minutu, bostak eta 14 minutu dira, zuzenean naiz irratian, eta bagoaz aurrera, Oiana Marituren agenbe desagertu zaigu, baina badator segituan ere bueltan, aste buruari begiratzeko, eta gaurko kafe hutseako protagonista aurkezteko ere. Keep calm and bigarren kafea. Hit me without a warning. I fell out in the blink of an eye. All the bridges were burning. Didn't know how to get back over to the bright side. Yeah, I got lost in the mighty darkness. And it feels like ages. But now I can see a sun about to rise. Waking up a spark inside. Suddenly it seems so easy. I'm slowly getting closer to the light. Became a lover to the night. But darling, no, you gotta release me.
Oiana Maritorena jarriko zaigu DJ urrengo minutuetan, eta Oiana Maritorenarekin astebururako kultur proposamen mordua daukagu, arte eszenikoekin lotutako proposamenak dakartza, dantza eta antzerkeri dagozkionak, eta badira gutxi batzuk oraindik, udara badator eta hor atxeden aldia iritsiko da denboraldiarentzat, baina maiatzak oraindik azken gurpil arrastoak erre behar ditu Oiana, eta badaukagu zer ikusi eta zer entzuna datuzen egunetan. Bai, gainera gaur estreinaldi batekin hasiko gea. Ara. Hemen izan ziren Aitor Fernandino eta Jora Sedano, bakoitza ostegun ezberdin batean, eta hitz egin ziguten obsoletus lanari buruz, eta gaur iritsi da eguna, gaur izango da estreinaldia Getxoko Musike Barrin, gaueko 9:00, beraz, hortik aurrera ibilbide bat. Hasiko dute, adibidez, igande eta astelenean Donostian izango dira, Antzokizarrean arratsaldeko 7:00, beraz, hortxe izango dugu obsoletus lana lehen aldiz ikusteko aukera gaur Getxon, eta igande eta astelenean Donostian. Ze paradoxa den obsoletus izeneko lan bat estreinatzea, ez? Eta estreinatzea Musike Barrin? Are paradoxa bikoitza. Eta gero maiatzaren bata, eta hitz egiten zuen langileen borrokaz ere bai, agian berezia izango da asteburu hontan eta hola, astea. Obsoletus Getxoko Musike Barrin arratsaleko edo gaueko 9:00, baina antzeko orduetan eta ez hain urruti, Basauriko sozialantzokian arratsaleko 8:00 beste lan bateri izango da ikusgai. Bai, hobe isilik lana erakutsiko dute, Itziar Ituñok printzipioz eta Ramon Agirrek, badakigu Itziarrek ezin duenean, Amaia Lizarraldek egiten duela ikuskizun hau, baina Inigok esan bezala, Basaurin izango dira arratsaleko 8:00, eta Ordiziara egingo dugu salto. Ordiziko herri antzokian arratsaleko 8:30 kanpora sartzen antzezlana ikusiko dugu. Xamin Fernandez idatzia eta bere bizitzan oinarritzen edo bere bizitzako zatitxo bat kontatuko diguna, eta ziur aski hemen ere laister izango dugunez, kontatuko dizkigu beste hainbat kontutxo. Dantza pixka bat ostiralerako Don Quixote, Kataluniako baletaren emanaldia eskeniko da Iruñako Gaiarre antzokian arratsaleko 8:00, Tolosan berriz, Leidorraretoan ordu berean 8:00, generorantz, lana ikusgai izango da, antzokiko piezakoa, eta Goiurik esaten du dagoeneko, zer? Ez direla sarrera geratzen. Ze seinale ona? Bai. Gainera Leidorren zenbat pertsona sartzen dira? Asko. Teknikariek atzeko lerroak hartuta ere 810 sarrera salgai. Begira. Oso notiziona? Arrapazan. Bueno, beste dantza proposamen batzuk ere egingo ditugu. Blur bat Bilborroken arratsaleko 8:00 Ibon Salvadorrek sortu duen performanza, eta nik hitz egin genuen aurreko astean, galegoz ni zela, eta Noaingo kulturgunean eskeniko da dantza ikuskizun hau arratsaleko 8:30. Però et cridem a venir a la festa de la vida amb tu i amb mi. Hori guztia ostiralari dagokionez, baina larunbatera begira ere badugu proposamen sortatxoa, Oiana, ez dok 3 abia-puntu hartu da? Bai, Baigorrira egingo dugu salto, Biletxea gelan 8:30, ez dok 3 euskal musikaren benetako historia eskeniko delako, gainera igandean Baigorri Nafarroako eguna ospatuko da. Beraz, dobletea egin dezake nahi duenak, bertan karabana edo utzita. Magma Mia, Elgoibarko Aita Agirre kulturgunean, eguerdiko 12:30 Bea Egizabalek eskeniko du bere bakarrizketa hau, sutan dagoen emakume honen magma agerian geratuko dena, beraz, hortxe proposamena. Eguerdian gainera, ordu ona. Deja vu, Donostiako Gaztestenan eskeniko da arratsaldeko 7:30, oso antzezlan bisuala omen da, testurik ez duena, eta pertsona baten eta bere ametsen arteko distantziaz hitz egiten duena. Batzuetan, ametxe egiten dutu, gero gertatze ote dia, baina ze polita den amestea. Eta ze polita ametsa eta distantzia horri buruzko lan bat sortzea. Bai, interesgarria izango da ziur aski lan hau. Begira, larumatean, nika kasu aukera izan dezaket. Nire irudia zure haragian, Bilboko Berregin Museoan arratsaldeko 7:00 disiplina anitzeko lan hau eskiniko da, mugimendua izango duena, soinua, hitzak, eta menderakuntzari eta sumisioari buruz hitz egingo duen lana. Eta larunbata horrela xamaituko dugu, eta gainera igandekoak aipatu ditugu, aipatu baitugu obsoletus igande eta astelenean egongo dela Antzokizarrean, Donostian, eta astelena jai da, baina
Ez dut proposamenik ekarri zergatik langile euna da, eta jai pixkat ere eman beharko zaio noizbait norbaiti arte eszenikoetan. Ba, noski baietz merezi dutela eta. Bai, baina ziur asko lanean egongo direla. Bai. Astelen hortan, bueno, ikusi dugu Aitor eta Iraia eta bertan izango direla, Nordino teatrokoak. Baina, bueno, beste jai emango diet. Ondo irutzen? Bai. Ondo irutzen zait. L'electricitat que fa que tot segueixi girant. Que tot segueixi girant. Que tot segueixi Arratsaldeko 6etarako oraindik tarte majo badaukagu eta oraindik gure kafe hutsaren gonbidatu aurkeztu behar dizugu, baina entzuten ari ginen kantu honekin, Miki Núñez eta Alfred Garziarekin Katalunia aldera joan gara, eta handik jarraituko dugu Clara Pella eta Ferran Palauren El Tal kantua bentzuteko. T'he deixat en el portal una soga i un punyal. Ja tens a les teves mans tot el poder per fer-me mal. T'he donat explicacions de ferides i racons. Ja tens a la teva carn les instruccions per fer-me mal. I ara m'esperes amb la porta mig tancada. Duela egun gutxi kaleratutako kantua, Clara Pellaren hau, eta Ferran Palau bidelagun duena, El Tal. Eta tartetxo hartu dugu, gure urrengo gonbidatua prest egon bitartean, eta dagoneko prest dugunez, kafe hutsa hartzeko ere bidea egingo dugu, urrengo minutuetan zuekin. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Josune Belez de Mendizabal. Gasteiz. Kazetari, aktore eta sortzailea. Eskolan txikitan, antzerkiko eskolak egiten bazituen ere, antzerki ikasketak burutu aurretik, beste hainbat arlotan trebatu zen. Izan ere 18 urterekin, kazetaritza ikastea erabaki zuen. Eta hori amaituta, 25 urterekin, magisteritza ikastea pentsatu zuen. Baina etzen momentu hartan murgildu hezkuntzan. Dagoneko kazetaritza munduan barneratua zen,
eta beraz, urte batzuk beranduago ikasi zuen magisteritza musikala. Garai hartan ekin zien berriz ere antzerki eskolei. Hobi bezala hasi omen zen, baina 4 ordu eskaintzen zizkion egunero antzerkiari Gasteizkotaen. Baratza aretoan ere aritu da antzerki eskolak jasotzen, eta baita hainbat antzerki arlo lantzen ere. Oso kusillo zalea omen da bera. Kabareta, antzerki musikala, sormena, dantza, performanza, denetarik egin du. Hogei urtetan ibili da bere ibilbide profesionalean kazetari. Eta azkenaldian, aktore lanetan, batez ere antzerkian dabil hainbat konpainiarekin. Pez Limbo, Trampola, Les Bobe, hauetako konpainia askoren sorkuntza edo kudeaketan lanetan ere murgildu da gainera. Trampola taldearen fundatzailea izan zen, eta oingoan bai, ekoizpen propioarekin eman zuen bere burua ezagutzera sortzaile gisa 2016 urtean. Konpainia honekin, azken antzoki dantza eta txilin hotxak lanak ere sortu ditu. Lehena Gontzal Uribe eta Hana Uelanekin 2018an, eta bigarrena berriz Metroko Adrokaren laguntzarekin Ane Gebararekin batera. Parasit konpainiarekin ere aritu izan da, jokoa edota usteak ustel ikuskizunetan. Halaber, 2011 urtean sortu zen Pez Limbo konpainian, 2016 urtean sartu zen Josune, eta bertan dabil Edu Hernandorekin batera. Koxkak edota Harri Horriar lanean aritu da eurekin. Baita 2022an estreinatu zen Daisy Crazyn ere, Espe Lopezek zuzendua eta Ane Gebararekin. Mamiak kolektiboren kide ere bada. Hementxe, ogiak izketan baleki lana aurkezten aritu zen, eta bertan, Josefa de Mujika gorpuzten du. Gainera, orain gutxi, Les Bobe antzerki taldea sortu du Ane Gebara eta Jason Gerrarekin batera. Eurekin, ondoko gela lana sortu zuten besteak beste. Hau guztia kazetari lanarekin eta tailerrak eskaintzearekin uztartzen du. Eta gaurkoan, beretzat garrantzitsua den egun honetan, tartetxo bat egin digu. Hemen dugu gurekin, honi guztiari buruz hitz egiteko. Ongi etorri bigarren kafeko kafeutxera, Josune Belez de Mendizabal. Eskerrik asko, jolin, ze polita. Zure ahotsean oiana, ematen du, egin dudala izugarrizko ibilbidea. Jolin. Egin duzu, esan dudan guztia egia. Hainbat kontutan ibili naiz, egia da. Bai. Oso txuku. Esango nuke Josune, oianaren ahotsean ibilbideak eder sonatzen duela eta ondo azaldu duela, baina ibilbidea hortzegoen, ibilbidea ere egindakoa da. Bai, hori horrela da, bai, baina ez dakit, momentu baten esan dut jolin, ematen duia alfombra gorrira salto egin behar dudala, baina ez, hementxe nago, momentu Euskal Herrian, nire Gasteiz maitian, eta bueno, zuekin egoteko tartetxo honetan ere, ondo esan duzuen bezala, egun berezia, hemen daukagu San Prudentzio bezpera gaur. Orduan pozik, bai. Aizu Josune, nik galdera egingo dizut, egunero ostegunero arte eszenikoen protagonistoi egiten dizu egun galdera, eta da, ea kafezalea zaren bai ala ez? Bai, naiz, egia da, kazetari nintzenean, kazetaritzan buru belarrinen bilenean, hori goizetikan sartzen nintzenean lanera eta, orduan, nik uste dut, zenbatu nituela beregunean, igual 5 bat kafe edo hartuko nituela. Gero ja, bizitza obera txarrera gauza hauek ez dakit, baina, gutxienez, murriztu dut kopurua, eta goizean goiz bat hartzen dut, hori bai ala bai, eta gero, bazkaldu ostean, depende, parranda edo gaua luzatu behar bada, orduan bai. Bueno, bani hemen nabil Josune bizitza hobe batera pasatzeko esperoan, kazetari lanetan eta egunean 5 kafe hartuta. Bueno, gaur ustet oraintxe, 3. bizi naizela, nahi kondo. Baina indi katxalea beste bat akaso. Laugarren orduan.
una fiel nostalgia, un amor herido, un adiós perdido entre dos aguas, rotar en andamios de una casa. Bueno, banik ekingo diot pixka bat, ezta? Josune, nik aipatu dut, txikitan, zehose antzerki nola txikitan edo aritzen zinela, baina bueno, zuk 18 urterekin kazetaritza ikasta erabaki zenuen, kazetaritza munduan esan duzu ez, hor buru belarri aritu zinela, eta momentu batean ikusi zenuen magisteritza ikasi nahi zenuela, antzerkian ere murgindu zinen, eta pixkat esan dezakegu, bueno, zure konfort gunetxo hori edo, bueno, utzi egin zenuela edo. Nola egin zenuen gero saltoa, antzerkian gehiago barneratzera? Ja, kuriosua da, ez? Pentsa, nik askotan honi ere bueltaren bat edo beste ematen diot, jendeak esan didanean, klaro, nik 45 urte ditut, eta orduan ikusten hautenean, pentsatzen dute bizitza oso eman dudala antzerkian, baina ez, 7 urte edo, lan modu profesionalean. Aurretikan, kazetaritzan, oso gustora ibilitakoa naiz, oso, eta, gaur da eguna ere bai, noizean behin, deitzen diatela gauzak egiteko, aurreko duela 2 egun, edo egun ta erdi, horrego nintzen Provintzia plazan pregoia aurkezten, orduan, aurkezle kazetari formal horren, perfila ere, nonbait badago, baina ailegatu zen garai bat, nun esan nuen, fíjate, gaur egun esaten dugu, 30, ze zaharrak, ez, 30 urterekin hor nonbait, 25, 30 esan nuen, ze gustatzen zain eri bizitzan. Eta pentsatu nuen, kazetaritza oso ondo zegoela, baina ez dakit, esan nuen, noa frogatzera antzerkia. Eta horrazi, hobi bezala, eta izan zen Janahuilan, Baratza Aretoko, erresidentze kompainia di hauek, Parasite kolektibokoak, berak esan zian, jolin, honetaz ere bizi daiteke. Eta nik zalantzan jarri nuen, Esan nuen, bai, seguro. Eta hortikan tira, horrela sortu zen, eta tartean hori magisteritza ikasita, baina ez dakit, ipurdia aurki bakarrean baino nahiago, gero eta sendoago dudanez ere bai ipurdia, hori gustatzen zain neri saltza. Orduan, hortikan salto jauzi eta orain oso gustura nagoen moduan, egia esan. Gustatzen zaizu saltza eta okerrez banago kursioak eta trebatzen joateare asko gustatzen zaizu. Bai, ala da. Gogoratzen dut, ibili nintzen gara egunkarian, 6 urtez, kultura sekzioan, eta, utzi nuenean, egin ziaten oso ohikoa da. Segurazki zuek ere, igual, honen berri badukazue, edo gertatu zaizuen noiz baidez. Lan bat usterakoan, beti ide izute opari bat. Gure kasuan zen, portada bat egiten zuten, egunkariaren azala, baina zure berriekin. Eta batean, Xabier Izagak lankidea eta lagunak idatzi zidan nolako multikusilismoaren kontura. Bai, hemen Gasteizko gizarte etxetan, daude 1000 kursillo, aerobik, body combat, orain oso ezaguna diaulako gauza, baina body combat egin nuen, venga. Eta denetarik, euskal dantza, afrikarrak, gaita, pandero, txalapartare frogatu dut, bai, ez dakit, gauza pilo bat. Eta badago zerbait oraindik egin ez duzuna eta frogatu nahiko zenukeena? Beitu, hemen etxeparean justo jarri duten gimnasio antzeko bat, ez naiz oso gimnasio zalea, baina batzutan ere nagia ere naiz. Gezurra ematen duen arren, bai, igual zaude sofan eta egingo nuke, arratsaldea pasa zaizu eta ez duzu zer egin. Eta justo hemen parea dago CrossFit gimnasio bat. Eta beti iruditu zait, makarrada bat iruditzen zait, hori, baina, horretaz aparte, iruditzen zait, egin dezakezula aukera, ez? Edo 5 kafe hartu, edo CrossFit egin, baina nik uste dut, oien eragina dala, eta horrek pixkat erakartzen nau. Momenturi, zara nintzen diren norsokekin eta, bai. Inigo, horre, igual, Ni konturatzen ari naiz, garaiz nagoela, antzerkin munduan murgiltzeko iaia Josuneren bidea eginda, igual egingo diazue irratsaiotan egindako zeekin, notiziekin eta reportajekin, olako audio agur bat, eta apuntatuko naiz CrossFitera, eta
audio gurrean jarriko dugu eta pianoa jotzen zuen, eta gitarra jotzen zuen, eta baxua jotzen zuen. Eta funai eta emazak pakea, ezta? Ba, bueno, kontuan hartuko, igual kafeak kendu eta crossfitarena. Ez dakit. Bai, adibidez, Zai xamarra. Zail ikustezu. Bai. Bai. Bai, gaina, ez, kirola eginda ere ez dut kafe gogoa galtzen, Askotan menditik bueltan, kafetxo bat earki sartze zait. Takit. Bai. Bueno, izo. Ados, bai. Lehen Josune, esan dut talde askoren sorkuntzan edo ta orain kudeaketan edo hor zabiltzala. Ez dakit hori oso ohikoa denez, gainera esan duzu 7 urte profesionalki antzerki munduan, zenbat gauza aipatu ditudanik egin dituzula 7 urte hauetan, eta gainera horrez gain talde askoren sortzailea izan zara edo batzuetan hortxe zabiltza lanian ere, ez kudeaketan adibidez, nik aipatu dut 2016 urtean barkatu, Pez Limbo taldean sartu zinela, berez taldea 2011an sortu zen, eta bertan zabiltza Edu Hernandorekin batera, ezta? Bai, begira, claro, erabaki nuenean kazetaritza ustea eta bueno, bai Magisteritzako zerrendetan, bai EITB-ko zerrendetan baja ematea, ez deitzeko, ze bestelan zen zoramena, egun osoa, pues, hori ez, ordezkapenak deitzen dizute, eta esan nuen, bueno, a ber, bake santua nik nahi dudanar arte gutxienez. Eta orduan, hortxe hasi nintzen teatroarekin lotura bilatzen, eta Edu Hernandok eskaini zidan lana, Pez Limbon, bai salmentarako eta bai komunikaziorako. Eta hortikan hasita, klaro, beraiek baia konpainia profesional bat, Gasteizen ez bakarri, baizik eta Euskal Herrian ere, eta Euskal Herritik kanpo ere gauzak egin dituzte, ezagunak dira, eta orduan ez da nuen, bueno, polita, bai, aukera, eta horri esker ere, mundu hau, bueno, artestenikoen mundua gehiago ezagutu dut. Ezagutze dituzu programatzaileak, hoiei deitu behar diezu, klaro, antzestu nahi baduzu, orduan, hori dana, berezkoa, bai, klaro, kazetaritzan horrela da, ezta? Osea, deitu behar duzu, jendea deitu behar duzu elkarrizketatzeko, nik nahi badut nire espektakuloa erakutsi, ere deitu behar dut. Orduan, hori artista edo sortzailea den batentzat zaila egiten da. Baina igual eskarmentua dugunontzat, zein diozu, hartu telefonoa eta bla, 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 bla. Orduan, horretan, bueno, Eduk ikusi zuen hori nire perfila, eta izan naiz eurekin lan horretan 4 urte. Orain esan behar dut, Oiana, justo urtarrilan utzi nuela, lan hori, bai, bakizue, azkenean, klaro, jartzen zara gauzak egiten, sortzen, eta 4 ordu egunero eskaintzea bakarrik horri, kentzen dizu denbora, bai, ensaiotarako, eta holako gauzetarako. Eta nahi ez, nik nire konpainiekin ere, hori komunikazio hori guztia, eta harremanetan jarri antzokiekin edo, egin behar dut. Orduan, fazeta horri, Pez Limborekin, agur esan diot, baina bai mantentzen naiz eurekin antzesle. Adibidez, aktore izan zinen horri lanean. Bai, adibidez. Oso interesgarria, bai. Maria Goirizelaiaren, astapenetako, obra horrekin, sorte txarra izan genuen. Pandemia garrapatu zintuzten, ez da? Bai. Okerrezpanago, de ferian aurkezten ari zineten eta justu zuen emanaldi egunerako ja itxi zen edo lakon bat, izan daiteke? Bai, eta gero bueltatu zineten, bai, de ferian geunden gainera, eta hori da, ostegun bat izan zen, oso funtzio txarra izan zen, programatzailea ja junda ziren, bazegoen xurrumurru hori gauzak itxiko ziren, gauzak ez, mugak itxiko zirelakoa, eta etxera bueltatu berginela, eta orduan, hor eten zen gure bira, apenas 3 emanaldi egin eta gero. Baina, bueno. Porque aquí hay vascos, hay españoles, luego hay otros que son más españoles que vascos, tan vascos como españoles, más vascos que españoles. La discusión continuó durante un rato, y yo me quedé con la sensación de no haber podido expresar lo que realmente sentía. 1, 2, 3, quiero ver. Yo tenía que haberle dicho a mi amiga que no fuera tan... Baina gero izan zenuten aukera emanaldi edo, arkatu ikuskizun honekin beste emanaldi batzuk egitekoa, ez da? Hori bai. Bai, sareako zirkuitoan geunden, eta nola baita atzeratu ziren hoiek ikuskizun guztiak, hoiek bolo guztiak, eta egin genituen, baina, egin ostean ja, ikusten duzuen bezala irudietan elenko handia zen, 7 bat ginen, orduan,
Bueno, bakoitzak bere agendak ditu, eta zorionekoak ere bai, hortxe Egoitz Sánchez, bueno, nola dabiltzan atope, Maria bebai, bueno, orain Jermarekin ere bai, Maxa irabazi dutela, eta, bueno, hainbat kontu orduan, postekoa izan zen, bai, osea, gure aldetik, hauetzen ateran nahi genuen moduan, baina oso polita izan zen beraiekin ere lan egitea, eta jende berria ezagutzea, eta baita ere Euskal Herriko hainbat antzoki ezagutzea. Nik, bueno, Arabakoak bai, baina ez pentsa, Ateatzea gure mugatik ere zaila izaten da batzutan. Bai. Hala izaten da. Eta Mamia kolektiboarekin hemen izan zintugun egun batean, bezai gogoratzen duzun, aritu ginen ogiak hizketan baleki lanari buruz, eta nik ere galdetu nahiko nizuke, kazetaritza performatibo gisa izendatzen duzu, eta horrela aritu ginen, eta kasu honetan zuzara oholtzan dagoena, eta zuzara Josefa de Mújica. Nor da Josefa? Josefa de Mújica, vecina de Vitoria. Horrela esaten dut obran, eta horrela jasotzen du testamentuak. Jose de Losegiren testamentuak horrela jasotzen du, hori zen bere emaztea. Eta Jose de Losegi zen Okina. Gasteizen 1826an, ondo, bai, ajustiziatu zuten Okina. Leporatu ziotelako, bertan zeuden, osea, hemen ari ziren lehenengo karlista da guda zari gara, giro horretan. Bueno, esan zuten berak pozoindu zituela 1200 soldadu ingelesetik gora, eta orduan horri helduta, garrotez hil zuten, Plaza Zaharrean, Plaza Zaharra garai horretan zen, eta gaur egun da Andra Mari Zuriaren plaza. Orduan, Josefa de Mújicak kontatzen du istorio hau guztia. Eta nola sortu duzu Josefa de Mújica pertsona erreal hau? Ze ulertu dizut noizbait edo irakurri dizut edo entzun ez du gogoratzen orain, antzerkian behin baino gehiagotan esan dizutela, agian arrazoira jotzen duzula asko pertsonaia bat edo, bueno, galdera asko egiten dituzula eta zergatik egiten zuen hau eta zergatik ez beste hau. Ez dakit nola sortzen dituzun orduan pertsonaia, galdera hoien bidez edo orainez edo nola egiten duzu, eta Josefaren kasuan adibidez. Bai, bueno, ni galdera asko egiten ditut oiana, pues, kazetaritza zenagatik, ez geholan da. Orduan, claro, ni erantzunak behar ditut batzutan, eta zentzu horretan, Josefa de Mújicaren berririk ez genuen, hori bakarrik izena. Ez dakigu gehiago, ez dago iturririk, ez dago beste dokumenturik non hitz egiten diguten emakume honen inguruan. Orduan, Marina Suárez izan da zuzendaria eta berari esker ere bai, berak olako galderekin lan egiten du. Galdera horri helduz gorputzetik pasa eta niri, mugimenduak ateatzen zitzaizkidan emozio hilotuta, ez? Orduan, pixkat ez duen ingurua jakinda, emakumea izan da, eta jakinda, 1826an, gaur egun nola dagoen kontua, pixkat mende batzuk atzerago, nola biziko zuen emakume horrek hori dana, hortikan, ez? Eta gainera, pertsonaiak aukera ematen du ere bai, ateratzeko, zezuk ondo esan duzun bezala, kazetaritza performatikoa da. Orduan, batzutan Josefa de Mújica naiz, baina beste batzutan kazetari bat naiz, Nor eta Josune. Orduan, nabil, bien arteko muga horretan, eta oso interesgarria da, erronka bezala oso interesgarria. Baina bai, niri gustatzen zait bat egitea momentu horrekin, pentsatzen dut nolakoa, ze nolako bizipenak izango zituen, ze gogorra izango zen dana, ez dakit zenbat mila seme alaba ere izan zituen, ez dakit. Garai horretan ere Gasteizen izugarrizko hotza, abendua zen, eta, ez dakit. Bai, konektatzen duzu horrekin. Eta holtzan ikusten den Josune kazetari hori, benetako Josune Belez de Mendizabal da? Edo pixkator ere pertsonaia egin duzu? Ni nahiko groteskoa naiz, ikusten duzuen bezala, ni nahiko elastikoa naiz, orduan honekin jolasten dut, baina galdera batzuk daude non pertsonaiak ahalbidetzen dion Josuneri erantzuten. Hau da, galdera badago, nola da? Kanibalismoan sinesten duzu, egi borobilean sinesten duzu, galdera potentea. Kanibalismoan ere bai, horretatik, zer batzutan ze zabaltzen dugun, ze esaten dugun kazetari bezala, ez? Nola egiten dugun
tutu hori edo enbudu hori, eta jasotzen duguna eta ze bideratzen dugun, ez dakit, olako, ez dakit, berri gordinak ematen dituzu, olako zerbait galdera daude, ez, ofean daude, Marinak botatzen dituena, eta nik galdera hoiei nire pauta da erreakzio txikia egitea, baina esan bezala begiekin eta, plazaratzen dut. Eta hortxe pixkat, erdi Josun, erdi Josefa, erdi Jolasa. Piku, olla loca, pochoca, sonidos y coña. ¡Botamo de mierda! Lehen esan duzu Josune, sortzen, zabiltzala eta denbora behartzen nuela, horri ere eskaintzeko, sortzen, horrelako lanak sortzen dituzuen, entzuten genituen hoiek bezalakoak, eta lesbobe antzerki taldea ere sortu duzue. Bai, ikusten ari garen hau da, eta kitiorik ez horrela du izenburua, eta izan zen lehenengo antzeslana Ane Guevararekin batera egin nuena Jason Gerraren zuzendaritzapean. Aneren adinaren zorionez gu, izan genuen aukera beka bat eskuratzeko gazte sortzaileak, eta orduan deitu zidaten Jasonek eta Anek, eta esan zidaten, zurekin egin nahi dugulan, Josune, eta esan nuen, bale, perfecto. Eta orduan horregin genuen, eta kitiorik ez. Ikusten ari garen hori dira bi aizpa bikiak, antzematen da, ez da? Eta horretara jolasten dute, olako amorru eta maitasunen arteko jolasak, oso bat egiten duena publikoarekin, gerora publikoak esaten zigun, nik ere badaukat, aizpa bat, eta hola, batzutan, que adoro, baina beste batzutan, holaxe. Eta horri bili ginen, egon gara, sortu genuen pandemian, estrenatu genuen ostera, eta ibili gara ia urte bi, kasi. Horrekin, oso pozik, eta horren ostean erabaki genuen oso gustora ibilitakoa ginela, eta zergatik ez, konpainia bat sortu. Eta ondoren sortu zen lesbobe, gu hiruron artekoa, eta oso pozik gaude, egia esan han eta bion arteko konplizitatea oso handia da, lesbobe jarri genion konpainiari izena. Ze, klaro, egiten genuenean hau, jende guztiak esatzen zuen, ze barregarriak, zenbat gauza egite dituzuen, ze absurdoak, eta guk umore absurdoa egiten dugu, eta hortikan, nola deitu, ze tontika garen, ze kokoloak, ze bobe, bobe. Ze bobe oso dotore geratzen da, ze bobe. Ematen du pixkatu, tonto egiten duzu, baina, bobe. Tontakeri elegantea, Eta amur pixka bat. Elegante, bai. Hori da. Eta orduan, iaz, orain ikusten ari garen hori, iaz sortu genuen beste bat, ondoko gela, eta hori da thriller absurdo bat ere bai. Non bi detektibe dauden estenan, hildako bateria agertzen da bertan, eta kasua irekita dago, deskubritu behar dute segertatu den. Baina, handik aratago, beste bidai bat egiten dute, beraiek biak. Ondoko gela horretan, gela horretan gauza arraroa gertatzen dira. Poltergeist fenomenoak eta horrela. Eta nola hasten dira zuen sorkuntza hauek? Nondik abiatzen zarete? Gai bat botatzen da eta hortik bukatu duzu bidaia hauetan, edo nola izaten da? Edo nola izan da, kasu hauetan? Kasu hauetan izan da, eta kitxorik ez, Anek bazuen ideia bat, mugen inguruan, limiteak, mugak, eta gero, klaro, esan genuen, mugak zer dira mugak? Eta horra ziginen, giza harremanen arteko mugak, bi aizpen hau artekoa. Kasu honetan, ondoko gelan, izan zen, Jasonek izan zuen, thriller bat egin behar dugu. Thriller aluso, jendeak ulertuko du primeran. Ze, klaro, testu inguruan, sartzen zara gela batean, hildako bat dago, usain arraroak, ez dakit, eta hortikan hasi zen. Eta gero guazten gara beti improvisazioetatik, ariketak egiten ditugu, oso fizikotik hasten gara, eta gero goirurok,
barre pilo bat egiten dugu egia esan. Eske oso bobea gara. Orduan, claro, batak bota zerbait eta blo, eta jazten da bola, eta hortikan sortzen dugu, baina batez ere ariketak, jasonek ariketak agintzen dizkigu improvisazioak eta gero hortikan jartzen dugu eta testua saiatzen gara ostera jartzen. Baina ere, bai, olako mugimenduarekin eta. Ane Gebararekin beraz, hainbatetan aritu zara, eta aurretik ere trampola, les bobe baino lehenago trampolarekin ere berarekin aritu zinen, ezta? Txilin hotxak lanean. Bai. Ikusten da beraz, konplizidade handi hori badagoela, ez? Eta harreman hori non sortzen erakoan ere oso eroso sentitzen zareten, ziurazki. Oso eroso, bai. Osa, ane hasi zen, duela, 3-4 urte antzerkian. Ez nahi dute, bera ipuin kontalaria da, eta jasonekin hasi zen klasea jasotzen hor, jason da kolektibo Mostrenkoko kidea, alde zarrean dagoen Txubio Fernandez de Jauregirekin eta Javitxin Fernandezekin ere hor daude elementu interesgarri batzuk hemen Gasteizen, absurdo filosofikotik hortik asko mugitzen direnak, eta orduan hor sortu zen pixkat konplizitate hori, eta gero Gasteizek egiten du off-lokal izeneko deialdi bat, mikroantzerkiak sortzeko aukera ematen du, eta esan nion aneri. Oraindikan lesboe ez genuen fundamentatua, zen gure arteko harremana ikusi genuen ona zela, eta esan nion, ane, egingo dugu zerbait? Lesboe, gubiok aurkezteko, eman printzipal antzokira, eta baietz ba. Bale, zer, eta nik esan nion, nik daukat izugarrizko gogoa metro kuadrokako kolektibokoekin lan egiteko. Eta anek esan zian, ez dakit nortzu diren, baina bale. Eta orduan, eta orduan kontratatu genituen, eta hortikan sortu zen Txilin hotxak. Hau dena, kontatzen dut, holan desbelatzen dut, baina eske hau ere kontatzen dugu Txilin hotxaken. Ze horrela izan zen, oso sorkuntza garoa, kontratatu genituen Oier Gilan eta Javier Barandiaran, eta hor aurrean genituenean galdetu ziguten. Zer nahi duzue? Eta guk esan genien. Zuekin lan egin, eta benetan, penosoa. Eta orduan, horrik eginen sorkuntza kolektiboan, eta hausatera zen. Eta hau bai da, hau da puntazo bat, Txilin hotxak. Ze genuen bakarra zen, pandemian anek aurkitutako eta bildutako bote huts batzuk. Eta hortikan sortu zen jadana. Bote huts horiekin, hasten da gure historia. Eta, hortikan Txilin hotxak. Eta hau dana kontatzen dugu, prozesu hau dana kontatzen dugu, oso modu absurdoan eta fisikoan, esango dut, antzerki labur honetan. Benetan interesgarria, baina lortu zenuten azkenan beraiekin lan egitea, eta begira, antzeslan bat aurrera ateratzea. Bai, lortu genuen, lortu, eske barri egiten dut, porque, goratzen dugu bakoitzean, benetan, izan zen, karo, beraiek ere, benetan, buru belarri gurekin, hause ez da gizar, eta karo, Oier Gilanek sortu zuen olako ipuin bat, eta hane, ipuin kontalaria izan da, esaten zuen, nik ez dut ipuin bat kontatu nahi, hau esaten zian neri, Gero ginen osartzen esaten. Baina momentu baten esango nuen begira berrez. Eske nik beti egite ditut gauza fisikoak eta hanek beti egiten du ahotsetik. Bazen pixkat aldatzera. Eta orduan aldatu genuen hori, eta bai kontatzen dugu hau historia guztia ipuin baten moduan, gero gure benetazko eta sakonean ditugun desioak kaleratzeko. Eta hortxe, porque beste landana kontatzea dizu. Maiatzaren 2 inauguratuko dugu komedialdia. Hemen Gasteizen egiten den umore jaialdi berri bat da, 3. edizioa, eta Europar Jauregian egingo duten inaugurazio horretan Txilin hotxak egongo da. Datorren aste artean izango da, ezta? Bai. Hori da, datorren astean. Esaten dugu maiatza eta ematen dugu, baina ez. Ez, hementxe dago. Bai. Uste dut, etzarela oso pertsona ambiziosua, edola esaten duzuzuk. Galetu nahiko nizu... Akaso gero batzuetan esaten... Bezaki galetunko nizuke, ea ambizio hori baute duzun, eta ea uste duzun aktore mundu honetan, edo arte eszenikoetan, behar ote den ambizioa. Ez dakit. Ez que, karo, ambizioa batzutan hartzen da oso modu ezkorrean, edo txarrean, edo askotan
ematen du, ukabelkada joan behar duzula zure ze almuga hori lortzeko, ambizio horrekin. Eta alde horretatik ni ez naiz, ni zapaldu behar banauzu, zuk ikusiko duzu, baina nik egingo, apartau, dana zuretzat. Zentzu horretan ez naiz. Gero, ilusioak jota, bai, aurrera egiten dut. Batzutan deitu izan diate, adibidez, txostenak idazterako orduan, txosten bat idaztea diru laguntza bat lortzeko, mi arma, hori bada. Baina, igual ez dugut emango, ez egin, ez, nik egingo dut. Hori bai, hori egingo dut. Alde horretatik, naiz buru, pixkat buru gogorra, baina ez, ama naparra delako. Nungoa duzu ama? Faltzesekoa. Begira. Herriberakoa. Bai, nik leringua dut, bai. Eta, naparra, eta atxa bastan dara. Zure herria hor dago, mendi batean. Bai, hor txekoskan, bai. Nahi bat lertxundiren herribera jarriko dut momentu honetan, gaurko saioa agurtzen joateko, akaso egoki izan daiteke, herribera zale jarri zaretela? Nitzulin hotxaken abesten dut faltzeseko jota bat, Hau da ja super spoiler, baina baina, jazta, esan dut. Esan dut. Ondo, Jana, geratuko gara hortikan, Bai, elkartuko gara hori da. Jo que sé, aquí. Josune, uste bukatzen ero jan beharko dugula, ze oraindik zuk atxalde luzea duzu Gasteizen, biharko egunare ospatu beharko duzu. Esan duzu maiatzaren 2an txilinotxak eskainiko duzuela, eskuartean gauza asko dituzu. Zerbait gehiago horrela agian tinteroan edo gelditu zaiguna edo kontatu nahiko zenikuken azter, bai, beste gauzatxo bat, bai, maiatzaren 21 egingo duguna zabalgana da hemen Gasteizko auzo bat, zabalgana gizartetxean. Hau dago programa amateur baten barruan, justifikatzen ari nez nire burua. Baina kontua da, hau nire herrian faltzezen eskatu ziaten lan bat egitea eta karo, hor zoratu nintzen, sortu nuen espreski horretarako nire aitonari dedikatutako lan bat da, eta, ja, 2 urte pasadira ordutikan, eta nahi dugu egin hemen lagunentzat eta senidentzat, eta hori daukagu maiatzaren 21 zabalganan, con una pizca de sal deitzen da. Eta hortxe. Eta horretaz aparte, proiektu berriak boberekin. Bai, ez da? Ondo. Itzengo dugu aurrerago, bai. Eta ikusten dudana da, Gasteizen mugimendu handia duzuela. Bai, badago, bai. Bai, ze gainera begira aprobetxatuko dut ere, bai. Beste jaialdi bat, zurrunbilo jaialdia. Gainera hitzaldi bat eman behar duzu, maiatzaren 3an okerrezpanago. Ez? Bai, Maionguru bat dago, Edurne Azkarate, Marina Suarez, eta gero Amaia Bonok egingo du bere ikuskizuna. Bai, unibertsitatean egingo dugu, ea publiko gaztea erakartzen dugun, maiatzaren 3 horretan, sarrera librea, eta gero ondorengo asteburuan 11-12 Gasteizko baratza aretoan, arte eszeniko garaikideak euskeraz, eta hor bertan ikusteko aukera egongo da, satiro, eresia, zekeio, uholdea, eta baten bat gehiago astu egiten zaidanna oraintxe bertan, memoria, uste dut. Bai, ez nago ziur. Baina badago olako programa sendo bat, eta bai, gonbidatuta zaudete, Gasteiza etortzeko. Bai, barko dugu, bai. Gonbitea onartuta, eta inbeste gauza kontatzeko, besteren batean, Josune Mendizabali kafea atera barko diogu hemen gure... Ze plasta, ni bakarrak egin dut, eskerra kafe bakarra hartu dut, inigo. Hori ez dugu guk esan, plastarena zer horrek esan duzu, gustorazko gongara, eta ziur entzuleare gustora egon dela Josune. Aizu, eskerrik asko benetan. Utziko zaitugu eguna gozatzen, eta biharamuna ere pasatzeko kafea bide lagun hona izaten da, eta guk zu agurtu eta entzulare agurtuko dugu, Josune. Eskerrik asko benetan, Mila esker. Mila esker. Aio. Oiana Maritorenak enbe, datorren ostegunet arte ondo bidean. Bai, hemen txizango ea. Goiurez Izarandia bihar arte. Eta zuen zule nahi baduzu behintzat, plazer baduzu bihar arratsaldeko 2:05 hemen txizango gara. Naiz irratian, bigarren kafean. Erreperatik entzuten gaitu zuen ontzat, besarkada estua.
Calm and Bigarren Kafea.